Eta Mikel, guain, bibasuekin zaude, hor, buru belarri, gaina junituan ni egun baten justo irekin egon nituan bertan. Bai, arrazoia, oroitzen hau. Eta nola zitzan telebistan? Zein izan nuen nire aurrenengo lana telebistan? Nire aurreneko lana, etzak sekulaztuko niri nola zin nintzen. Nik Xabier Euskitze, parrandan ezagutu non, parranda batean lagun baten bidez. Eta berak esan zien afari batean, Mikel, hasi barri programa berri bat, kristona izango dek, eta orduan zen bere garaian sorginen laratza. Vale. Eta, ikusten dit nik iri programa hortan, eta ikusten eta nik ikasi nun zandoan bezala deno atzen ez, kamara bezala dolan itekota. Xabier eri esan nion, Xabier, gauza bat, nik frogatxo bat ingo dit, baina ikusi nahi dit nire burua nik gustora nahi dit, eroso nahi dit, ni ez dira fortzatu egon nahi eta geizki egon nahi. Eta esan ze, bare, deituko itek, eta deitu zeaten, eta bulebarren arratsaldeko lautan. Eta venga, joan arratsalde... Hemen Donostin bertan, Donostin bertan. Joan ginean bulebarrera, eta nik ikusi nun kriston montajea. Oea hundi bat, matrimoniozko oea hundi bat, bere mesiakin ez da gizaten. Oloi purdi pixka garritza ez, nik esaten, hau ez da niretzako izango, ez nin pentsatzen niretzako. Eta jo nuen eta tipo etorri zen, eta Mikel erizek eta baini naiz ez tikizet, eta bueno, zuretzako data. Ez duen irikane. Eman ziaten gidoi bat, mikrofono bat esan ziaten. Itzegin baduzu elkarrizketa bat, seksuri buruzta, nola? Seksuri buruz elkarrizketa bat Donostin lehenengo aldia jende mordo bat oea hartan onduan eta nik esan on inorkeztu ikusten torregatik esaten dut baldaka denbora pixka bat begiratzeko gidoi hau bai tondon zeon garagardotegi hori sartu nintzen eta eskatu nun patxaran bat Joseba, hola disimuloten, ezin hori duzan, inorkeztu entzuten da patxaran bat hartu nun torrei ni trago ikusi ninbestea eta atezia beste bat 3 patxaran hartu nitun, serioa inuk, nere nerviokin, lehenengo aldia, mikrofono bat hartu, jo nuen, karri mikrofonoa, venga, pin, pan, eta zinitzen han bulebarren benga seksuri buruz, gaina Euskal Herrin koste iten zaigu, seksuri buruz pixka bat itzeitea. Atxona monak sartu, oean sartu, venga, pin, pan, eta hor txizan duzen nere lehenengo esatenen bezala, erreportaia NG, ez dakit nola esan, Miramonera igo, zuzendariak ikusi, nik zuzendari begiratzen nion, ostras hori aurpegia patzen zuen, Xabier Euskitze lertua farrez, lertua, eta handikan, egun batera obira zantziaten, noiz hasi nahi duk. Eta hor txasin nintzen. Xabier Euskitzeren bidez, pin-pam-pam, baina bueno... Hola inberitu gauza, aurrengo gunean pulamentoekin junda egurrakin da lotzi gabe. Oide, lotxa ez da behar, Joseba, zertako behar diba lotxa. Etxian utzi lotxa, Etxian utzi, fuera. Eta gero disfrutatu. Gero tokatu zait asko, futbola grabatzea eta niri futbola gustatzen zait. Erreportaia kirolari buruzta. Hor disfrutatu ikenon, asko. Turinera Realakin, Alabez Liverpool finala UEFA-na, eta leku askotan... Telebista gauza hona daka jende asko ezagutzen duzula, Joseba. Eta niri hori gustatzen zait. Lagunen giruan, da jendiakin, da bestia. Eta duk ongi pasatzea. Ni etxetikan ateatzen nuk, gaur etxetikan atean nuk, eta telebistara etortzen naizenean lana bat egitea, nere emaztek beti esaten dit. Disfrutatu, ongi pasa. Benetan, eta ni hortan saiatzen naiz. Eta guan eirekin gozatzen eta disfrutatzen nahi. Nire guain saio hauekin jendia esautu, jendiakin goxatu. Historias abokados, herri, jendia lekuak. Ez que ezin hobe. Nik bere garaien grabatu... Pena emango zitxean ustia. Dudik, ez? Doain jungo nituan, eserrin gabe, jungo nituan itea. Ni, nire kabuz. Baiez. Dudik gabe. Nik bere garaian grabatu nun pintxopote. Hori zen un txoio. Pintxopote, zeite zenuten bertan. Ipensazak, udara, taberna bat aion, pintxo bena, jak aurrean. Nik beti propio. Pintxo nahi behar du, pixkat, tiple, eta bai, txakolina, ibaldi gizerren taberna baten pintxo obena, bere txakoli doardo obenakin eunero, maravilla. Osasuna, hori osasuna, Eskerrak udaran bakarrik izan zen, bestela 15 kilo hartuko egin, serio, erra,